William, aurrera. Atzen. Izaki miragarriz betetako mundu, ingelesa behartzala hemen euskaldundu. Juan Gartziak sukalde hortan iardundu, eta guk pintzelanak egingo ditugu. Bertsolariak ohiko dugu, gure rimak estutzea, ta esan nahiaren bidetara makurtzea, Itzultzaileak ez du gogoko obratatik urruntzea, obsesioa bihurtzen zaio, lehen zentzua zentzutzea, langintzaren gurutzea, joan etorri, horixe da itzultzea. Joan etorri, horixe da itzultzea. Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, ongi etorri berezia gure artistei, ikusi duzuen, ez bat eta ez bi, metxe, hasi, beren agurrarekin hasi gara, kalifikatuko ez dugun, izenik emango ez dugun saio honetara, azkenean ez dakit oso ondo zertara ote batozen, bertso saio batera, itzulpen saio batera, inguru batera, gauza bat baino gehiago aipatuko dira hemen, gertatuko dira gaurkoan hemen. Niri dagokit gure gonbidatuak, gure protagonistak, zuei aurkeztea, lagun baden. Jon Martin Oiartzuaga, berez publizitate kontuetan trebatu omen da bera, baina gero gauza ezberdin askotan baldin badabil ere, esango nuke alde batetikan idazle arlo hori ukitua duela, berak, ipuinak, narrazioak, horrelako lanak eginak ditu berak, pertsolaria da, gehien bat horregatik ezagutzen dugu, eta gaur egun bereziki dabil murgilduta bertso irakaste mundu horretan, ezta? Nolabait eta bereziki haur eta gaztei bertsolaritzaren misterioak edo ilurak nolabait azaldu nahi horretan, omen dabil bera benetan gustura. Miren Ibarluzea, mugiarra bizkaitarra bera, itzultzaile interprete gisa trebatu zen bera, EHUko Gasteizko fakultatean, han ezagutu genuen elkar gainera, eta geroztik, honek ere gauza asko ditu eginak, nik esako nuke Mirenek ere baduela idazle zen hori ikusi baitugu, prentsan bere blogetan eta argiaren zenbait atarretan eta nola idatzi izan duen, baina beti ere bere zaldetasunen inguruen. Alde batetik, itzulpengintza, hori du grina, eta beste alde batetik, bertso gintza. Oso bertsozalea da, bertsolari ere, ikusi duzuenez, baina oso bertsozalea, bereziki. Eta hirugarren protagonista handia, Joan Gartzia, zure leku hartuko bazen, hori ez? Beti motz gelditzen naiz joan, orkesterakoan zen, betiko irakasle dugunez, badirudi denok ezagutu behar dutela, jakin behar dutela berak buruzko guztia, baina ala ere komeni da, izbi esatea. Joan bera ere, idazle, nola ez, narrazioak, saiakerak, zientoka ditu eginak berak, irakasle, arlo askotan, unibertsitatean, bestelako administrazioko langileekin eta irakasle, petoa.
eta nola ez, itzultzaile handia. Eta Shakespeare handiaren lan handietan, hor itzulpen lan ordu asko eta asko emandakoa, bera. Orain arte gehiago ezagutzen genuen sonetoak zituelako itzuliak, eta Hamlet ere berea dugu, euskerazko bertsioa berea dugu, baina orain erabaki du gaur bateko komediatxo honetara etortzea, komediatxo bera dio, nik ez dut komediatxo bat denik esango, baina horretara etorri da, eta badakigu, berak ala esan da, izugarri gustura aritu dela eta benetan disfrutatua dela horrekin. Eta horretara dator gaurko saioa. Izan ere, Donostia 2016 fundazioak eta EIZIE, zuzentzaile eta interpretation elkarteak antolatuta, bigarren ekitaldia dugu hau, bigarren mai inguruko moduko bat, lehenbizikoa unibertsitatean egin genuen, han itzulpengintza eta interpretazio ikasleekin batera egin genuen sukalde jardunura, eta gaurkoan berriz, badirudi bertsolarritzaten mundura mugitu behar dugula. Ez ikusi beharrean gaudela, ea Shakespearek euskal bertsogintzari zerbait emango terioke edo alderantziz, ezta? Zenbateraino egon daiteke nor nolabaiteko hartu emanen bat bi molde horien artean. Eta horri ekingo dugu, ezta? Ikuste dute hortan utziko dugula. Ze izan ere gau gaia Shakespearek bera jarriko ditu. Eta badago horrela erdi hipotesi moduko bat, zeinarena bera, pentsatu nahi dugu Shakespearen obra bat, komedia bat ikustea gara pixka bat, bertso saio batera joatearen antzeko zerbait, ez? Hortan kokatu dugu gaia, eta hortik abiatuta egingo dugu lan pixka bat gaurkoan, bai? Horrein bai? Bai. Komedia aipatu dut, nik egin batko pixka bat. Nien naiz pertsotan agintare behar, pertsonari honak daude. Eta beraz, ekarri ditut bi laguntzaile. Bat hemen ikusten dezuen, pertsonari jatorraren zera, batek guil ditu dit, baina, pixka nazte bat da, ez da travestismo bat, ez? Pertsolari jarri dugu Shakespeare eta beraz pixkat euskaldundu behar ditzake, ezta? Eta bestea da, Juan Abixenta, hola, ez da egitezautzen dezuen, oso lagun handia dendik. Eta, haren aire batean, pinitotxoa. Berrogei negu setillo lubakiz, zure kopetzelai fina harturik. Gazte gala hori politestalkiz, gabet dadinean tarrataturik. Inor galdeturik, eder nora den, non den loria egunon altxorra. Zure begi sakon ondoratuen, lotxak janen dizu ospe alferra, Bai arroago, eder horren finaz, esan gai bazina, ene aurrak nau. Ederki kitatzen adin galduaz, ala ondorez, zu hau eder arau, berrit zintezke zartu ostean, odol bero hartan zeure ostean. Doinua aprobetxatu liteke, baina jarri izkion lanak bertsolariei eta kasualitatez, beste gauza entzun nuen hilenago, baina Joni eskatu dio lehenengo ariketa papertxo bat egiteko, bihandu genduen lagin baten gainean. Egin ditu, ikusi dudanez, egin du, ez dana irakurri, baina begiratu dut, eta justu nik kantatu dudan doinu horretan, alegia nik sonetoetarako erabili nuen 11 puntuko neurri horretan, eta esaten zian, ez zekila doinurik horretako, ontsa eman diot bat, baina prosan irakurriko du, bere ritmotxoarekin, eta beste gauza bat egin, jatorrizkoan pasarte hau errima gabea zen.
jende nobleek eta hitz egiten dute neurtua, baina herrimarik gabe. Eta, bueno, gutxi gara bera, erderazko endekasiloen parekoa den, pentametro jambiko horretan, eta berak egin du neurri horretan, nik baino hobeto. Esan edo, ajustatu du neurri horretara, eta gainea herrima jarri izi. Binaka, jatorrizkoan entzun dena. Hori, noski hemen, itzulpenaren teorizatzaileak esango dute, gehitzea dela, baina hemen entzuteko atsegina izango da. Eta beraz, ez dakit nola dagoen hau ikusteko moduan dugun, edo bai, berak kantatu dela. Bueno, hau zan... Bai, hau zan... Jatorrezkoa? Bueno, ez dut esan, baina kantatu detana soneto baza. Hori da sintesia, sonetoa, Juana Vicente Olaberen doinuan, egokituta. Ia, nola gelditzen zaio neurri hori. Bueno, esan behar bada... Hemen ikusten dezuena da, bersioetako bat, prosan egindako bersio bat, ametsagarena, hori bialdu gendu, lagin modula, ikusteko zein da egoera. Hau da, obraren abiapuntua. Hemen korapillo hasten da, konflikto bat dagoelako, ia ulertzen da konfliktoa bain, zeratuta. Hemen daude, Teseu da dukea, nagusia, eta bestea, beste noble bat, beraren gana duana eskaera gogor batekin. Bueno, esan nazen, ni itzultzaile bezala oso mugatuta sentitu nazela, batez ere ingelesetik euskerara itzultzeko orduan ere ingeles maila ez delako nahi nukene bezain altua. Orduan, iruditzen zitzaidan, hemen baldin banean idazleen aldian eta ez bestaldean izan zitekela nik metrika eta errimen aldetik aportatu nezakenagatik eta ez itzultzaile aldetik. Orduan, nire hanka sartze guztiak eta markatu, eta saiatu nazena da, batez ere, errimatzen eta neurtzen. Kasu honetan 11 silabako lerroak ziren eta erabaki nun berdina, metrika berdinak jarraitzea. Teseo hasten da. Eskerrik asko Egeo, ze berrirekin zatoz. Hor parean jarrita daude, bai, ez dakit, hori begiratu bereari. Esan du ahondian nintzela, aldatzen. Hori da. Teseo, mila esker zuri, Egeo, zer zakartza, Egeok. Atxekabeturik nator kexaka nire alaba hernia dela da. Zutitu zaitez Demetrioarin. Gizon honek du baimena lor, jakin, ezkontzeko nire alabarekin. Zutitu Lisander. Gizon hause da nire alabatxoa sorgintzera iritsi dena bertsoa jarriz edota gutunak idatziz. Zu, ilargibeteko arratsetan, leiho ondoan kantu gozoetan jarduntzara gezurrezko hitzekin eta bere ilusioaz beste egin. Heldu gabeko bihotz batentzako hain indartsuak diren mezu asko bidali dituzu, eskuturreko eraztun lore naiz jateko. Zure bihurtuz nire alabaren bihotza maltzur jokatu zenuen. Hori dela eta bere obedientzia bihurtu da egoskorkeri etxia. Beraz, Enelor, Atenasko lege zaharrak jarraitzea dut nire xede. Nire aldudan alabak onartu bezari Demetriorekin ezkontza edo onartu beza eriotza. Hori, esan kantatu detan doinu horretan, kantatu lehik, Atxekabeturik nator kexaka, nire alaba hernia dela ta. Bai, gaina rimarekin, berdintxu. Bai, besteak soneto handirak korapilatak. Nereak ez dakit nik komentatu behar detana da, sonetuetan ez bezala, sonetuetan bai, mantendu nuen neurria, baina hau, niretzat helbururik importantena zen errez iristea, antzerkiaren lehenengo legea, hori da, bertsotan bezala papatian da, eta orduan segitu egin behar da, kontu hori nire ustez importanteena. Neurriarena, nik neuk garbi neukan, naiz beste itzulpen horiek prosan dauden, behar duena. Batez ere hau, amets izaten da, baina pizkat ipuit tankerako giro hori da, eta gero izaki magikoa gartzen dira, eta bat, eta uste importantea zela. Gero, hau ez da, Marti, nik uste dionena oso egokia dela,
baina kontua da, hemen gero badagoela planoen artean da personajen artean bereizi behar bat. Orduan, hemen romantiko jartzen dienean, harmonia nagusitzen denean, berso eta errimatuak izaten dira. Baina besteak dira neurtuak, baina errimagabea. Ez da tradizioa gurean, berso zuria egiteko, errimagabea, baina, nik uste gainera, hau ere ikusiko dugu, baina nire teoria da batetik nik neuk egiteko, eta jonek ere esango du bere esperientzia, baina nik neuk itzulpen hau egiteko, gezurra badirudi ere, niretzako erresagoa da bertsotan egitea. Hartzen dezuia halako txantiloi bat eta kantuan edo zera daukasun horretan, da gero usten dizkizu prosan hain errexa ez dien hiperbatu batzuk, eta mugimendu batzuk eta zera batzuk, eta hori batetik, eta uste dut baita ere entzulearentzat, antzerkian modanarentzat ere, ezagun samarra erritmoa baldin badago, erritmo horrek berak laguntzen diola, zer datorren pixkatia neurtzen du zen matitzen izango dien, eta erresten duela. Hemen, hau da hasierako zerak dira, badaude lehenago beste sorta batzuk, baina hontan aukeratu nuen, sortziko txikia iruditzen zitzaidan etzala egokia noblek hitzeit. Sortziko handiare pixka gure egia edo, eta hemen, ez da ikusten duzuen, baina dago sortzi zazpi neurri hori etxeparek erabiltzen duena, etxeparek erabiltzen duena lau hiru, neurtuagoa, baina Etxeberri Ziburukoak eta asko erabilidana, eta pixkat ingeles baladen eta gutxi gora bera uste Susana eta horiek ere horrela neurri honetan daudela. Ingelesez ere neurri hau asko erabiltzen da. Ez da hain ezaguna eta iruditzen zitzaidan egokiagoa. Orduan, kantatuko zuen pixka bat, ikusteko nola ditzen da, baina nik azkenean intendetana da, jonek egin duen moduan, hau ez diet esango kantatzeko, antzerkian, baina bai ritmo bat zehatzeko. Arrankuraz eta kesuz beterik natorkizu, nire gaur, nire alaba, ermia salatzera usten da, ez? Hemen doinu behar bat, dena bezautuko zuena da, Amonizak plazaratu zuen hori, gizon ez dago bakarrik bizi hori, eskerrik asko Egeo ze berrirekin zatoz, arrenkuraz eta kesuz beterik natorkizu, nire aurre alaba. Inditeke zera, pixka zeitu. Nik nahiago dut beste doinu bat neuretzako, ez da dago hain ezaguna, ustez, eta ni oso maitean nuen gaztetatik zera oskorrik erabiltzen zuena, Oinaz eta Gamboaren historiarekin. Oso politak dira besoak ere, baina akordatzen nahi zen. Eskerrik asko Egeo, ze berrirekin zat... Bai, kutsatu egin ezka. Bestearekin egin ez. Hor, zortzi zazpian, eukiko zenuke baitare, aitzutza baina kontua da, doinuak bizka niretzako behartzuela, bestean nik indetan bezala, berez den baino luzeago egiteko, segitzeko puntu hori, etorreko zaite, eskutsatuko naiz. Zuerte bizkatekin. Oinaz eta Gamboare, herri erta handia, arrenkuraz eta kesuz, beterik natorkizu, neure aurre, neure alaba, ermia salatzera, zatozona Demetrio, ene jaun noble hori, gizon hau dut baimendua aregin ezkontzeko, zatuzu orain Lisandro, bada ene jaunona, gizon honek dizorgindu alabaren bihotza, zuk diozu bai Lisandro, eskaini mila neurtitz, eta arekin trukatu hainbat maite opari. Pixkat, niretzako girotzen du hola pixkat, gauza zaharrago hola pixkat, feudal moduko bat, neure. Hori da norberarentzako pixkat girotzen. Eta hori, neurriak eta doinuak ematen dizu, atzera begirako... Bueno, neuri gehiago ematen dit, pixkat, personak haueniko la imaginatzen ditut, ez? Pixkat, jauregi batean. Home, gero inbar dezu, doinurik gabe ere, pixkat, erregistroa ere olakoa izatea, ez da?
bukaerako hori ikusten da, ez? Atenasko antzinako legea dut eskatzen. Enea denez alaba eskupean dutura, edo jauzaldun honentzat izango da edota, bertan hilbedi erioz legearekin ados, horixe baitagokio honelako hauzia. Hori, egin ziteken, dana egin ezkero beste neurri horretan, berez, izango duko beto. Normalean, inglés oso monosilabikoa da, eta normalean beti ematen zaio espansio bat. Hemen 15 dira, gutxi gora bera, hori da, 10 da bestea, eta hori. Eta gero, ikusiko du, 8ko nagusiare erabilego, orduan ja, ondi gehiago. Pasatzen zea, 18. Orduan, esan diteke, lehen mandezun azalpen horretatik abiatuta, hemen bi ezaugarri markatzen dira obra onenak direnak, alegina, alde batetik nobleek ez dutela errima dun bertxotan hitz egiten, eta bestea, harmonia ez harmoniak ere esartzen du, alegina, momentu honetan ez dagoela beste munduko harmoniarik? Ez. Kasu honetan gehiago da nobleen iztela baina, gero gertatzen da, bat azten baldin bada, besteak ere berdin erantzuten diola. Osa, personajean arteko zera baldin bada, normalean erantzuten dioten neurri berean. Nik hor beste aldaketa txiki bat ere egin dut, baina, hori da, orduan, jabetu izate egoeraz, hau importantea da. Saio hontan dana bestea izango bertso papera, Ontxe jarri behar ditut, bapatea jarri behar ditut bertsolarian, mesedez, irten. Eta, hemen panorama ikusten dezu, ezta? Noble bat junda, dukearen gana, esatera, alaba eskola eskondu nahi, aita horrek aukeratu duenarekin, hau tipikoa da, ezta? Amak eskondu ninduen, eta beste azela da, hori da, orduan eskatzen dio, eta gaina, ez dut, eriotza, gero esan dute, eriotza edo behar bada okerrago komentu batera sartu dutela, bizi guztik. Orduan, mehatxu hori da, orduan da egoera, eta orduan, hementxe ditugu, Hermia, alaba, eta Teseo, dukea, nola segitzen duen kontu hor, eriotz mehatxupean dago, Hermia. Nere alabarekin ezin dut konpondu, neronek agintzen dut, norekin ezkondu. Gizon hori baduzu, hainbat maite minez, zoaz eta zuzeu, eskondu eizaitez. Nik ere berarekin ezkondu nahi nuen, baina alabarentzat gustatzen zait gehien. Esatea erraz da, diozuzuk berez, zuri asko gustatu, ta niri baterez. Baina lege zaharrak agintzen du aizu, eta denborarekin gustatuko zaizu. Lege zaharren mende, daukagu herria, zuzeu jauntzoa zara, egizu berria. Legeak aldatzea, nolako trantzea, ez alda errexeago, alabaldatzea.
nahiago monja sartu, zein betiko lotan, gizon horri hile bat, ez ukitzekotan. Ez du errespetatu, ez ezkontzea xede, baina maite mindu da, jainkoakin ere. Jainkoa heldu leike, unean bertara, eta eramango nau, ni basoetara. Bueno, Idoiak aipatu duen hipotesi hori ikusten duzu hemen, ze azken finean, antzerkian agertzen dena, egoen teknologiarekin egin dugu topo. Ez, torpeekin egin dugu topo. Bai, bi torpe. Hauantxe, kultuari eki dugu, Abeian da? No. Ez, esanek hemen laburtuta, baina pixka bat obran bertan agertzen dena, hortik aurrera hori da. Osea, aita, Hermia, Dukea eta bi pretendienteak. Eta ateraldiaren figura ere hemen badago puntu batean. Tarte bat kendu dut, ze hor da bakoitzaren merituak eta hori pixka kontra nola egiten dute, dialektika arrunta, baina jarri izkizuet hola tirada motz-motzak ikusteko. Nola mandezu? Bai, hori, nik emandetan, baina ez da hori, hauek benetan aritu dira libre, bere egoera ikusita, baina hemen teseok esaten du, Demetrio guztiz duzu jaun zaldun egokia, eta besteak, Lisandro ere ala da, izatez ala da bai, hauek ere kabalamentu egiten dira, baina oraingo kasuan, aitaren bozka gabe, beste hartu behar da bietan egokie. Dialektika klasiko hori, eta gero, segi. Ahi balu begiratuko, aitak ere begioz. Eta teseok, hobe zureok balira, haren ez zentzatuko. Da, tema hori, eta hemen, ja, berituen ondoren, azkenean Lisandro esaten, hau da, pertenentze ez ofiziala, hemen eta maite minuta dagoena, zeurea, hemen ja aldatu dira, sortziko nagusira, zeurea duzu, zuk Demetrio, aitak dizun maitasuna. Ustazun niri Hermiarena, ezkon zaitez aitarekin. Hautxerritaena izan zitekeen, hola ez, Hermia garra ez joateagatik, butizal genditu nintzen, eta estilo hortako ez, ateraldi absolutu, ezta? Bai, bueno. Osa, que hipotesia badikoa. Bueno, onaino bintzat, bai. Gero, urrengo hori, bueno, nik uste dezue, beste neurri bat atera dela, eta, bueno, beste enkargutxo bat ere eman diegu, urrengoa, zea bertso, gero maiteminduen arteko elkarrizketa mordoa dago. Maitemindu, desmaitemindu, botere magiko ez bestearekin maitemindu, eta hori da, enderedo ikaragarri bat montatzen da, Shakespearen obra askotan bezala, eta hor bikoteak aldatuz dira, bikoteen zerak, eta horietako bat bakarrik jarri dugu, hau irudi hori da klimaxetako bat, baina beste plano bateko. Guk honea ekarri ez dugun, izaki magikoa arloteekin juntatzen den, hor dago beste trama bat, ezta? Eta, bueno, hau da, Demetrio hori, esnatzen danean, beste botere magiko daudelako, Demetrio teorikoki bintzat, esan pertendiente ofiziala, Hermia maite zuena, eta hemen egin diote soginkeria bat, eta esnatzen danean, Helena hori ikusten du, bere guztizko. Bai, Helena gutes ninf, ikusten daia, beste tono badala, bilintz, hiperboleak eta zeraik. Gure tradizioan badaudela, olako ari batzuk, pizkat ekarri bizkera. Zortziko nagusiak hemen kasi berez dator.
eta, bueno, oain, ez dakit zeinek egin duen, zuk egin duzu, Hori ikusten zen, aurrekoa, batzen zula bi, lehenengoan bai, eta gero showbro, baina hemen justu lau zeuden berdin. Showbros, no? Bai, batzutan zean, eta gero esaten dut lerroren maganduta dago. Hemen ez dakit, beste batean, bai, batzutan pixka irregulartasun bat dago. Hori, egin dudana da, lau koplan nagusitara ekarri. Eta mantendu egin ditut, bigarren eta hirugarren koplan errima berak. Bueno, ikusten da, azkenean biok egin dugula, sortziko nagusian, elkarri egin zitzen. Gero, trampatxo batzuk egin ditut, baina horrek gaztaz. Gero, galdetu, nahi duzuena, Bai, galdetu nahian zer mintzala? Baina bai, moztu erosan. Eta nik hauek imaginatzen dituen, horako doinu, ez dakit, romantzeko doinu batean. Orduan aukeratu dut, Isabelatzo, nire hola bertu da. Hasi mezu kantatu. Aio Helene jainkosa ninfa, ederra jainkurdiarra, maite parerik gabekoa da, zure begien dirgara. Oien aldean kristala lauso, zer esan zure espainez, gerez igorri balira legez, musuten taldien grinez. Taurus gaineko izot zuriak, urtu denak egia izez, bele dirudi maitea zure, esku zurien kontrastez. Printzesa zuri aratzpurua, musua dakart zuretzat, musu ematen utzi zaidazu, zorionaren ituntzat. Ideia bera da, eta nik uste da ondo funtzionatzen duela, behar bat pixka libreagoa da, normala da moduan. Eta, nireanik, sortziko handian, besteetan doinu bat erabili dut batez ere, baina hemen irakurriko pixka bat doinurik gabe. Baina sortziko handia, pertsotan nabilenak, ritmo hori musikalik gabe egiten du, ezta? Oizu Helena jainkosa ninfa, perfekziozko serafin, zer nuke maite konparagarri zure begilaztanokin. Kristal finena uerregi da, oinolako tentagarri, diren espainok musu gerezi, sasoi jorira etorri. Zuri mamitu aingarbi hori, Tauro goiaren elurra, ekialdeko aizeoz aratz, bele da bihurtzen horra, zuk altxatzean zeure eskua, oin sukatzen ustazu, zuri garbiko printzesa hori, pozen giltza hor baituzu. Oso antzeko zera da pixkat, hau azkenean, greziarrak dira. Normala danez, euskaldunagoak dira, zeratu ditu, pixkat, beso klasikoa bat edo. Zer nik izan zinean baitasun bilintzianoa. Nik hori izan hon, hori, pixkat, hiperbolean batik eta zean batik. Hori da, ez ondo dago. Eta nik uste, hori aukera mordoa dago, bintzupen hemen elaburrago egin, edo hori. Nik uste ondo datorrela, erretorika hori, euskeraz, nik uste, beharrezkoa da, pixkat, amplifikatzea, jatorrizko zeretik. Seguro jonek egingo zuela hau ere amikasi da. Kasu hontan... Hau ez ganekien, Kasu hontan, pixkat bitxio bat ere bada, itzita kontu hau, eta ez nun hasi nintzen 11 silabakotan, eta enredatu nintzen, beste aipatu behar dut, 11 silabako egitura guztiz antinaturala zaila, nahi buruan, beti 10 silabako esaldiak egiten ditut, eta gero gehitzen diot ta bat, edo... Eta horra hausak ere egin ditu. Hemen ez da izen bat zaten berso mundukoa ez dut asko, baina hor bat zan zen, nik hori nuen apustu hori, aipatu zuen da nire nion ez errezan. Nik egingo eta 10 dira, nik 10. Nintzak 10. Nik hori deskartatu nuen hasieratik, bai zoretuetan da bai honetan, 10 da 5. Gurean 10 da 5. Orduan, zinezkoa da. Eta gero baina, azentua dauka behatzigarrenean. Azentua, orde behartzen zaitu azkeneko bi silabak errima ukitzera.
hori bai izala... Nik herrimen irizpide guztiz bertsolaren. Bai, hori erabiltzen dut, sonetoetan ere, batzu egiten honek herrima du, bai, tradizioan herrima da, nahiz, kultismoan gehiago ezeratzen da. Gero hemen oso erreza da, etxotan ari da nahetza herrima autosozial dira, ze bi bakarrik dira. Binaka dira. Binaka dira, orduan erreza da. Albertatik sonetoetan ere, ez da gehiago errepikatzen. Espainolez, oaingo bersolaritzan bezala. Sonetoan danak herrima guztiak daude, txirikordatuak, eta igual 6 herrima dira, berdinak, eta hori egia da, ezin dezu ezer esan. Kasik, ez? Baina ingelesak, praktikoa badionetan ere. Bai? Orduan zer daukak? Zortziko. Zazpisei. Hori da. Hori izan beste aukera da, ez eta nik sonetotan gustor hartuko nuena, lerroa etengabea da. Orduan behartu behar da, 11 silaba egitera, 13koa arrazoi berberan dati baztertu nuen. Zazpisei egin behar da. Zazpisei. Hori da, perso konfusatu da, eta horrek aldatzen dugu pixkat kontua. Lerro bakarrak hausten du, zazpiseiko zerak, baina justo estetikoki gustatu entzutzen. Berak lerrima errepikatzen du. Elena ederrena, jainkosen jainkosa, nola konpara zure bibegien poza. Zerekin alderatu bibegien soa, zerua ilun bada, kristala lausoa. Zure ezpainek zuaitz gainean urtsuak, zinegin dizkidate gerezi musuak. Jakin ezazu zure eskuen aldean, sortaldeko haizeak tauru tontorrean. Izoztarazten duen elurrak hain zuri, belerik beltzenaren egala dirudi. Eman zaidazu zure Espainien babesa, zuriaren ta zorionaren printzesa. Askoz librea baina, Lerro kopuruan ere uste dut, hau ezakit itzultzaileek egingo duzuen eta galdetzeko gozien egon gara. Nola nik zuk zabalera espanditzeko autua egiten duzu, luzera haunditu daiteke? Nire ustez unitatea da, ez ere erritmoa makaldu ingo dukela, antzerkiaren. Baina, hori iritzia dira. Xabi Paiak hori zuen bizitza amets edo hortan hori esplikatu dugu zela, luzatu. Dana sartzeko, hartutako neurriak abitzen etzana, zera gehiago, lerro gehiago sartuz. Hori, bakoitzaren zerean. Ez hori irakurri dugu, ezta? Esan eta aprobetxatu nahi dut beste gauzatxo bainokan hemen, lehen aipatu dut herrimak eta harmoniaren kontu hori lotuta dauden, eta hemen dago justu, pasarte bat ez jarriko inglesezko, gauza bera gertatzen baita. Eta da, hasten direla, Elena eta Hermia berez lagunak ziren, txikitatik eta hori oso zera polita dago, justu horrela erretorika bat beren arien artean, enderedo biengatik sarretu iten dira, ez dute ulertzen bestearen jokabidea eta hori. Eta hemen, ikusten dezue, herrimak, kidetzan, batean, kaltean, neska ez da, eta destainan, azpijokoan elkartu zara, hauekin itandu ez da, destaina esatxu honekin nik gaur amuan harrapatzeko. Bion arteko hainbeste kontu, kabreatu da, eta kitu herrimak. Ordura arte herrimak zeto zen, eta hemen ja lertu inda kontua. Hori, ikusi behar dezu, batzutan entzutzen naizea eta
O danak dituzu herri maila berri, eta gero hau, ez dakit, detalle horrengatik ez litzateke jokatuko zera, baina polita. Hor gaina, irakurtzen danean ere hori, ara hori elkartua da, hoendik garrituta dago, zer den gidetzen da hoendik, ohitura hori bestearekin horrela hitz egiteko, baina gero, hauekin zertu zera ez da, haserrearekin, jazta, hau ja. Kontu politua dago baita ere, izakiak edo pertsonaiak zenbat eta miragarriagoak izan, orduan eta kantariagoak eta errimazaleagoak dira obra. Erreginak izan dut. Erreginak hori da. Ez, hori da. Bueno, horiek bietara egiten dut. Bai, horiek. Eta hori polita da, eta ezakit, bertzotan horretan, igual doinuekin edo jolastu daiteke. Iratxo, Maitagarri, eta elfo, hor da beste kontua polita, bide batez aipatu likena, gaztelani asko berzio guztietan indaki dela, ada itzultzen da. Maitagarri. Baina jatorrizkoan ez dago sexua zatuta, begatzatzen geruenekin bezala. Baina ematen dut, askotan, inglesezkoetan nola bertzen da, baina ez dago markatua, baina espalin bada nasten, asteburua jartzen dioten arrote horrek ikusten dituenean, mesie deitzen die. Beraz, zantzuren bat izatekotan da, arrak edo markatu gabe. Esan diteke, erderaz, ezin dezu ezer egin. Osea, ada hori da, ez da? Hori, gero ada eta elfo, hori gero somodan jarri da elfoena beste arrazio batzun gatik, sinonimoa dira hemen. Osea, folklore, bale, kito. Eta, badegoen langilea baguntzat? Bueno, tartia... Leheneko gara. Shakespearen garaian, jokalariak, aktoreak beti deklamatu egiten zuten edo tarteka kantatu egiten zuten. Bai, hemen ere badia, kantuak. Osa, horiek ez ditu jarriz ez dira sistematikoak. Baina Maitagarriek eta gero konjuruak eta ere bestelako neurrietan daude, motzagoetan eta horietarako nik erabili justu 11koa. Osa, beste handiagoa zirenez, han 7-8koak dienak nik 11koetan eman ditu. Eta batzu dira kantuak. Bai, batzuk markatuak, obra gehienetan. Eta deklamatu bai, gero prosan hitz dute arloteek. Eskulangile arlote batzuk montatzen nahi dienak antzerkiaren barruko antzerki bat, desastre bat, parte bat, adun Hamleten bezala dago antzerkiaren barruko antzerkia. Eta horiek hitz dute prosan. Beste dana gainerakoak hemen, hau da, proportzioan neurtuena da, versifikatuena dana, Shakespearen obra guztietan. Arlote horiek bakarrik ditzitu prosan horiek, eta gero nobleak antzerkia ikusten nahi diren, komentario dituzte, baina oso gutxi da. Eta bai, gero esan beharra dago, izautzen ez duen antzat, danak gizonezkoa ziela. Osea, debekatuta zegoen emakumeek antzestea. Eta horrek biderkatu egiten du jokoa, ze askotan, obra askotan dago, sexu aldaketa disimulatzeko, emakumea gizonez jazten da, eta orduan da, emakumea zen, aberez gizon bat zen, eta orduan mozorrotzen danean gizon agertzen da, eta, pixkat efektu bat dago, antzerkiarena eta antzespenarena nazten dituena. Argumentoa eta bestia. Hemen ez dago hori, ze bakarri da, aldatzen dena da, papere kontu hori. Eta hortaz nobleak egiten zuten bertxotan, bertxo moduko jardun bat. Egiten dut gehiena, daude prosaskoak Hamleten ere bila dago, nik ez nuen hor mantendu, iruditzen zait desberdina dela, ura tragedia bat eta hori, mantendu nuen tono deklamatorioa. Baina, ez nuen erabat neurtu. Ez da prosa, baina ez da hola. Mantendu nuen barruko antzerkia. Barruko antzerkia formalagoa da eta hor, batzu. Berez, izaten dira, edo prosa, edo gehienaren esan dako amati segura asko. Aktoreentzat ere erresagoa da baldin badago neurtua. Eta ritmoa laguntzen dut. Orduan, gehien erabiltzen duena pentametro jambiko hori da. Osea, 10 silaba edo 11 azkenekoak azenturik espaldi badauka. Eta kolpeka. Esan ere, tati, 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 tati. Hola, gutxura, ritmo normal. Gure, bertsoetan nahiko antzekoa. Eta orduan hori, baina zuriak. Edo, Hamleten askotan gertatzen da, dana, dijoa, tirada guztia dago herrimari gabe, eta justu solas bat,
Osa, personaje baten solasa bukatzen dela, ostena bukatzen dela, azkenekoa du errima. Errematen moduko zera bat. Baina bai, orduan, hemen ere, konparatu dau Lope de Vega eta oiekin. Osa, hortzan, bertsoa, eta sonetoak berak, eta oso txirikordatu ez zian, oso komplikatua da, eta hemen berriz, errimarik ezak asko dugutzen du. Osa, ritmo txortan sartzen zea, baina ez dago, ez da hain behartua, generalean. Eta kuriosidadera, bertso zuria, esango hori, zabaltua dago? Erderaz bertso blanco, inglesez blank izango da, ez da txuri, baina da hutsa. Ez, bertso librea da neurriari dagokiona. Errimari gabekoari blanco esaten zaio. Gaztelaniaz blanco? Bai, bertso blanco, en bertso blanco, bai. Mujika Lainetek itzuli zituen soneto batzuk, horrela oso ondo. Endekasilabo perfektuak, baina errimari gabe, hori asko iten da. Sonetoa oain lantzen dutenek, oain gaur egun gehienak horrela egiten dute, errimari gabe. Bale? Komentatzen ari ginen, bertso eskoletan batzutan egiten da ariketa hori, ez diogu bertso zuria deitu, baina gordeko dugu izena. Eta esaten dugu aurrei kantatu errimatu gabe. Eta benetan oso zaila da. Ariketa zaila da, bertsolari batentzat kantatzea errimatu gabe. Ritmoaren parte da. Hori da, badator, eta ez datorrenean, hor daude, Senpelarren, Longinos eta bertso batzu daude propio eginda. Ez errima disparateekin, deserrimekin, eta hori egiten da ariketa gisa, kontrolatzen ikasteko, baina hori. Benetan da, ariketa zaila da guretzat edo bertsolarientzat ez rimatzea. Baina sasi bertsolari askok bere ustetan errimatzen du, eta horiek erresa egiten du. Neurria, libre zabarra izaten. Zerbait ez. Aurrea ingo da? Hemen ja behitu, maitagarria. Hau oso momentu polita da, elfo eta maitagarrien erreginak bakoitza dauka bere segizioa eta inguruan da bizkionak, bere zerbitzari eta abarrak. Eta hemen topatzen da, erregina, Titaniaren maitagarri bat, ez da esaten, gero batzuk hartzen dira beren izenekin, baina hau da, ez dakigu, Feibi, beste gabe maitagarri bat. Eta orduan, maitagarri horrek topo egiten du erregearen, elfoen erregearen, zerbitzari nagusiarekin. Matin, onpuska, jarri dunik, Robin Goodfellow. Eta hori da, iratxo Puk esaten diotena, azken izen horrekin ezagutzen du jende gehienak, baina Puk da iratxo generikoa. Eta orduan, topo egiten dute, eta esaltzea zu, esaten dio maitagarriak, eta okerrak egiten dituzu eta bar, eta hau ere da, kasu honetan ez bersolariaren arteko, baizik personajeen arteko tema. Bakoitza ikusten du, bat ez zu, mantzuz, xamarra zea edo, eta beste zuk ez zu, baina mantzuz rogobela, jostari, nolabait ez, bakoitza bere arrazioa hautatzen du. Beste hori, Robin Goodfellow hori, nik Matin onpuska jarri diodana, hori da, Oberon, elfoen maitagarrien erregearen mezularia bat ez. Eta gero da, endere da makila bat, kristona. Baina ez gaiztoz, hemen esan behar da, agertzen dien personaje magiko guztia parte honekoa diela. Egiten dituzte hola beren okortxoak eta biurrikerik eta hori, baina ez dira, agertzen dira beste modu batean, gu ezkera, horien moduko mamu, gaizto, zer hori. Baina hau biurria da. Eta gustatzen zaio, jolas egitea naiz, eta hain zuzen ere, gertatzen dien maitasun entredo guztiak, berak gauzak aizki egiteatik sortzen dira, eta nagusiak aldetzen dio hori, zen nahi eta inaldezu, eta berak zine egiten dio ez, baina ezateo bala ere oso pasatu den. Orduan, hau zan, hau da, banatu ingen du bakoitzak bat, bi personajeak, hori lehenengo maitagarriak, eta gero bestearen erantzura. Hemen badago gauza, nahiko kultura bagarruan, kontatzen dituen horiek, badu ezaintasun batzuk, baina, ikusiko nola benditu dira.
Bota. Orduan nik hau imagineatzen nuen maitagarria dantzariagoa edo, eta orduan berriz ere 5 kopla nagusi ekarri ditut, eta Axuri beltzan. Eta orain bertan, Juanen izenak hartuta aldaketatxo bat egin dut, baina kantatuko dizu. Oker, beraz, ni topatzen naiz, Puk edo beste iratxoarekin. Oker alnabil zu alzaitugu, izenez gut bilourrobin, iratxo maltzur geldi ezina, biurri eta kaskarin, zu alzaitugu neskak beldurtzen, nasmaz dabilena, esneltzetako esnerainona, utzera ekartzen duena, zu alzabiltzagari errotak, estutzen eta eteten, edo etxandren esnue burina, altzatzea galarazten, garagardoan bitza txikitzen, bidaiariak trompatzen, edo eta gauetan nora ezean, dabiltzan ez barrez lertzen, Puk atxerina matxin onpuska, deitzen baldin badizute, lanean gogoz lagundu eta denentzat nahi beste suerte. Erantzun. Venga, Martín. Bueno, arazo bat dakagu, oso edukazio desberdinean, ni gezkil dituko naka, ni ikatzen dira. Hori, bakoitzak ikusten dizu ez duela tramparik egin, bakoitza ditu da berian, eta... No, ni, berriro ere... Bueno, trampa da, silaba gutxiago izateko, ez da. Eta ez duzu. Hau da, zati bera, osea, urrengoa saltengo dugu. Erantzuna da, ezta? Martin Onpuskak egin duna. Ni naunura, bai, arratxibildari errari alai, oberonen barra eragilea. Babazaziden zaldien hilea diztiraz datorrela sumatzean, intzibidagik behorren antzean. Errezuen dabilenaren ontzi, barruan nahi erretrik ontzi, eta saiatzen denean edaten, mugitzen naun eta bere ezpainen ertzetik natzaion erortzen, eta bere paparrean erotzen. Atso baten 3 hankako aulki bat naun eta ura bertatik jaulki zezakenat, neuk beste batzuetan, ipuin tristenaren kontaketan ari denean erorrarazita, jostuna besterdun negaztotinka. Bera ez ezik baita beste denak, eginez, barrea gara zenak. Eta norbaitek esango dintzukon, inoizko unerik alaiena dun. Baina zoaz iratxo hon, badatorta hobera. Hemen dago justu problematikoa gana, zaila da. Ulertzen, besteak beste hemen badago famatua, aipatzen da crab, karramarro, esateko erabiltzen den hitza da, baina hemen testuinguru honetan berez sagar mota bat edo zan. Eta itzultzaile batzuk erderaz ere jarri dute kangrejo, zer hortan, pizkat dokumentazio pila bat dago eta begiratu ipar da, hala ere arraro egiten da, zera, orduan ohitura zegoela, atxo bat jartzen du, baina erari normala zan, egin doitako bat, garagardo moko bat, eta haren barruan sagar errea, sagar klase hori, errea. Eta orduan horti dato kontu. Juanen abezela, libre egia ez neurri ganez. Ez, nerea ez dago libre, ez nerea da... Zira bako buruetan? Ez dago aurreko tik enkabalgamentua. Bueno, batzutan gertatzen da hori, igual lehenengo lerroa edo azkena edo dira, hola, geritzen. Ez ez horrengo da, ez baina... Bai, aurreko titator, bai. Baina ala da, etxoin? Bai, egia eta jostaria da aurrekotik, Osea, herrimadia egia jostaria... Eta gero, zenbat zilabatako eskema dago, bestetan, horrengoetan, ire kasuen? Etxea sortziko ondia. Sortziko nagusia. Nire kasuan 11 zilabakoa. Gertatzen dena da, lehenengo lerroa... Ni naun, ura, bai... Motxagoa dela, hemen, the two speaks, alright. Berezkoan da hola. Eta gero hartu dutena askatasuna izan da azkeneko lerroan
Baina zoaz iratxoan badatorta oberon. En modu ikartiko, oiamek asila batara errenitzeko. Orduan, egin nuna zen barruan, on eta oberon, barruan rimatuz, olako nire... Bai, ematen du alako aldia daula, baina letra ere desberdina da. Baina, bueno, nik aurrekuriko bigarrena dana ezeatzeko, pizkat ikusteko. Aurrekoti datorren da bigarrena, zuzen zabitza egia, 8 silabako paia. Ni naiz alako gau iluneko ibiltari jostaria, olgetaz diot nik oberoni irria egin arazten. Zaldi indabez gizen bat dudalarik engainatzen, behoka gazte baten itxuran irrintzika eskututik. Edo zelatan egoten nauzu atxo baten katilutik, txermen erre bat baniz bezala alakoaren gustura. Eta hartzanga edan orduko ornaiz plaus jausten kanpora. Utzirikaren papar zimela garagardotan igeri. Amona xar zuhur bat nola kontu triste bat kontari, hiru hankako aurkitzat noski nauen tronpaturik hartzen, popa azpitik kentzen natzaio eta antxera abaitzen. Kontxo eginez, espantu handiz, eta han hasten estulez. Lertzen baita lagun artea, eskuak gerrian barrez. Boskariotan igia jaka, bihotz zinez dute esan, jostagarri bat ederragorik, inoiz ez dela han izan. Aire ordea, maitagarri fin, hor non datorren oberon. Askoz gehiago kalitzen da, bukaerako... Juan, gauza bat, jun berdet eta lagun, esan dezakezu, itzulpen laguntan zen neurri erabili dituzun? Nagusiki bi horiek. Osa, sistematikoki 8-7 eta 8ko nagusi. Nagusiki, 8-7? Bai, 8-7 eta 8ko nagusi. Osa, 8, no? Horik, gero kantuak eta gero 11koa ere erabili dut. Gero justu azkenekoa 11ko horretan dago. Eta jori esango dio berriz, bazegoela, nik sonetoak itzuli ondoren, ikusi nuen bazegoela euskaraz 11 silabakoa zea bukaeran, nik egokitu indu pizka mesetarena, baina bigarrena holakoa da. Hori da bost, baina gero Zanean, bueno, mikintz, mila esker. Vale, bueno, eta ez dakit nola gauden, hau ja esan lan nagusia, ez da? Ez dakit nola protokolo hauen. Bukaerako agurra. Bukaerako agurra dezue, bai, nik lehenengo, zuek egingo dezue beste agur bat, baina nik egingo dut, hemen kendu espaldin badugu, bai, bestean lehenengo dokumentuan. Nik ez deno. Bukaerako agurra. Espero dut zuek laguntzea. Hau da, Makinon Buska horrek bukatzeko kantatzen duena. Orduan da, beste antzerki, barruko antzerkia bukatu da, eta antzerkia bukatu da, eta orduan bukaeran, Makinon Buska zera jostari honek, publikoari hitzeiten diota, hori da agurra, eta hori bukaeran. Espadin badago, bueno, suiziatuko naiz eta zuen izan. Bai, eta orduan ikusi dezuenez, hemen da 11koa, nik hori jasoretuetan jarrobatu daukadana, eta hoen kantatu lehikena bestia bezala, Parabixeta. Itzalo gaur inor badugu mindu, egin kontu ala zama harindu. Kuluskatxo bat egin duzuela, ikuskariok antzesten zirela, eta egitasmo erkin maskalau, ametsut bat fruitu garauak garau. Jaun Andreok ez gogorki astindu, onbera izan ondu gaitezen gu. Sinetxiratxo zintzo naizenez, sorte badugu ezen meritu ez. Suge txistuei egin koitzur, gerora gara hobetuko ziur. Beste lahiratxo
gezurti joni, gauon bada onatu den orori. Txalos luzatu eskuok lagunak, ematen daki matinek ordainak, ematen ordainak, ematen daki matinek ordainak. Txalos luzatu eskuok lagunak. Gero bukatzen dutenean, ja zuzenean jarriko naiz, jarriko dizuegu fondoan azkeneko zera, txilaut, jarriko dizuet orain musikatzen ari garen Shakespearen soneto baten bersio zoragarri bat, zuek nahi zuena esan, baina hala da. Piskat, bide bat esan edet, kantatu dugun doinu hontan bertan, Amaikako horretan dago, ikusteko ze gauza desberdinak, ez nik azkenak kantatu detan hortan, batek galdetu ziren nago kantatu genuen bukaen esan zen, kantatekan bertsoi zertzen. Disimulatzen da sonetoa da doinu horrekin, eta gero ikusiko zuen, ze tono desberdinak hartu ditzake. Apurran horretik, zorionak egindako ahaleginatik eta mila eskertzen. Hauek hartu dute, ez dakit, erronka handi bat bezala, mirenek esan zenbatera joko grina sortu zaio honen inguruan. Eta gero denek esan digute, itxuraz hau dela, obra egoki bat, Shakespearen lanean abiatzeko, ez da, badala ulertzeko modukoa, eta hola. Beraz, mila eskertzen lanan. Herritar eta jauntzo, txalokata dantzan, jartzen zituen batek Londoneko plazan. Inglesez barik eingo baleu gure hizkuntzan, seguru bertsolari ona izango zan. Shakespeare ipini dugu erdi bapatean, testua gurtzen duten askoren kaltean. Udako gau batekin, udazken betean, Shakespearen hitzak ere bazeuden tartean. Udako gau batekin, udazken betean, ea elkartzen geran, hurrengo batean. Etxetik ainurun ere zer
Maitasun finonek kezkaz begiari amorez zaintzale baitia izu. Zure zaintzan niri eta atzatzen zu mirandik urrun besteri urrentxu. Zure zaintzan niri eta atzatzen zu mirandik urrun besteri urrentxu. Zure zaintzan niri eta atzatzen zu mirandik urrun besteri urrentxu. Zure zaintzan niri eta atzatzen zu mirandik urrun besteri urrentxu. Zure zaintzan niri eta atzatzen zu mirandik urrun besteri urrentxu. Muxu minezko bukaera. Ez, bukaera bilatzen behar dugu. Hori, ez, esangoet, komposizioa, zenetoinua, eta arregloak Josean Goikoetxearenak dira, 11 horako izan. Vale. Gitarra Roberto Jaben, gitarra ontzen da. Eta kantaria Estitxu Pinatxo. Estitxu Pinatxo. Nafarra, berakoa. Bai, berakoa, sortuko da besteak edo kontzertu egietan da aritzen dena, soul eta hindu batez ere, zoragarri egiten du, soul potentea, eta hemen zautzen ezken nion zera bat, eman du. Hau telebizan famatu ino mentzan, ze Ba, bera bazertu adarlako la vozen edo zera egiten. Eskazora bat egon, eta oso batarina. Bueno, ba. Bukatzeko, aztu zait, zuri ere, eskertxoren bat, Ah. zortza iritxoren, ez? Artu ditu garagatik, hori bai, nik esan nio igual, bertxota baino jarraitu dezala, ez? Lanetan. Ez da iziak, Aztu zait, manekin zerretazte zitzeara, esan ze alde dagoen, kantatu lekela bertso modula, gaina berehala bukatzen da, eta hemen historia hori da, 3 minutu edo 4 minutu, eta ez dago tartean solorik eta hori. Neurri bera, gero segun nola tratatzen da, oso desberdin ateratzen dela. Eta hori, nik baino hobeto xeago kantatzen duela, aitortu behar nuen, neu. Ez baino nintzen hori buruz, ari nintzen bertso modea zari nintzen. Zepara bixetari zut nahi aina, zila bat amaren izkiotzu, ez? Bueno, baina horren osabar entzun nahi badezu, beste bat. Eta harani eta usuari de bai, Usuak pilo bat lagundu digu, hau dana prestatzen, Bai. Elkarteko lan dira. Beti. Osabar. Pinatxo dela. Beran, nun bai?
txoria goizintan nola noa kantari zerurantzegaka Hau primizia absoluto izan da, gutxi zeatea, baina aukeratuak. Vale.